preso hartu eben da Valentzian egon zan, kanpoko zentera zinuen, trabajadorietan. Zer bat urte, ja, zan urte? Iru urte, pentsa dut. Eta gero ona etorri zan bueltatu zan, ez? Bai. Bai. Da, buelta usan nien, ba, amenaza hori eben. Buelta usan nien, hausoko gizon batek amenaza hori eban. Desaparezitzen espazan berrito, eberak irigo ebala. Da, gabeti gozera desagertu zen, da nora junzan ipez. Da, handik urte birero entera usan amama Eibarren, lehi nuen eula Afrikan. Da, kitxin zanien, bai, bota jarri. Laura eta bostien. Bai. Ba, ja ba, ikizien uneuen, da ez dakitzen da mitzen topo beben. Berra bota bostien. Berra bota bostien. Aiki jein je bizamu nien etorri eldu zan, da, ontsi ikusten dekat. Buso urdin bataz, ontsi bebegizien biztan dekat, buso urdin bat, abarketa zurizek, motxila balekuen, motxila zuri balekuen, da eskuen horako tabako latazko, tabako kajalat ekarren, da han tortuga hundibi, Emilio ontzako eta Tomas ontzako. Nire nebazarren ontzako.